Zergatik jotzen du ez dela hainbeste erderara. Zerbait azaltzen ari garenean zergatik izaten da hainbeste aldiz, erdea esaten da bezala, ez dakit zer. Erdea esaten da bezala, ez dakit nola. Zergatik ondo uste hitz egiten duenak edo dugunok ere, erdal esapidetara jotzen dugu makulu hori gabe askotan. Ba, zergatik argotean ba, erdea diatozenak erabiltzen dira, zergatik ba, hainbeste gauza. Zergatik hiztegian bertan ba, erabiltzen ditugun hitzak, ba, kasu honetan ez behar bada euskaraz ez daudelako bakarrik, baizik ez ditugulako oraindik onartu, oraindik ez gara garbizaletasun edo kritika atera.